gaur Titanic buruz hitz egingo dizuegu. Titanic garaiko ontzi handiena eta luxu gehienekoa izan zen. Lehen bidaian, Titanicek izozmendi batekin talka egin zuen eta hondoratu egin zen. 1912ko apirilaren 14 eta 12 gutxitan eta 2 ordu eta 45 minutu geroago hondoratu egin zen. Bertan 1500 pertsona hil ziren, gehien bat hipotermiarekin eta itota. Tona kopurua, 52.710 metro. Luzera, 279 metro. Zabalera, 28 metro. Sakonera, 10,5 metro. Eskifaia, 891 marine. Mota, Olimpik motako transatlantikoa. Agintzen data 1907. Ureta hartzen data 1911ko maiatzak 21. Titanic 1987ko filma. Titanic 1987ko James Cameronek zuzendu eta ekoiztutako film erromantikoa da. Titanic itsasontziaren lurperatzean oinarrituta. Protagonistak: Leonardo DiCaprio, Jack Dawsonen papera hartu zuen, eta Kate Winsletek Rose DeWitt bukaterren papera hartu zuen. Hau da Leonardo DiCaprio eta hau da Kate Winslet. Museoa, Titanic Belfast Museoa Titanic itsasontziari buruz Belfasten eraikitako museoa da. Belfasteko izozmendia esaten diote duen itxurarengatik. Hau da, museoa. Izozmendia, Titanicek izozmendiarekin talka egin zuenean 5 metroko sakonera 6 zulo desberdinetik eta 100 metroko horradurak eragin zituen. Ur asko sartu zenez Titanic hondoratu egin zen. Itsasoko desastre handietarikoa izan da. Dudarik gabe ospetsua. Titanicen gainerakoa 4.000 metrotara aurkitu ziren. Bizibikatik ziren bidaiarietako bat. Iliana Spraun hori gogoratzen da Titanicen istripuaz, berak 5 urte zituelako hori bizi zuenean, baina 2008ko maiatzaren 6an hil zen 89 urterekin. Istripuan bere aita eta bere hiruana hil ziren. Hau da bera gaztetan eta hau da abez. Kapitain. Edward Smith lehenengo eta azkeneko kapitaina izan zen Titanicen. Titanic hondoratu zen unean hil egin zen. 1898an jaio eta 1912an hil zen. Gaur egin bizirik egoten barik 5 urte aurreko zituen. Espero dugu gustatu izana, eta orain Titanicen bideo bat jarriko dizuet.